Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, erresistentzia ekibalentea kalkulatuko dugu. Bendabizi kasu hau. Ikusten dugunez, hiru erresistentzia paraleloan ditugu, eta gogoratu, erresistentzia paraleloak kalkulatzerakoan, egin behar duguna da, resistentzia totala berdin bat zati bi gehi bat zati zazpi gehi bat zati lau. Hau dana egiten badugu, emaitza hau, 24 zati hemeretzi ohm izango da. Bigarren kasu honetan, ikusten dugunez, bateria edo pila kasu honetan hemen izan beharran hemen dugu, baina azkenean gauza bera da, berdin ematen digu. Eta kalkulatzeko berdin egin behar da. Resistentzia totala berdin bat zati bat gehi bat zati 6. Eta hau, egiten badugu 6 zazpiren ohm izango da. Hirugarren kasu honetan, ikusten dugunez, pila ja normal dugu, ez dugu hemen, baina resistentziak pizka arraroak die. Kable hau ikusten dugu, ez da holan normalan ituta gaudenez holan kable bat eta gero erditik ateata, baina berdin digu. Kalkulatzeko berdin. Erresistentzia totala, bat zati bat gehi bat zati bi gehi bat zati hiru. Hau, egiten badugu 6 hamaikaren ohm izango dugu. Eta azken adibide hau, kasu hau eta kasu hau ikusten dugunez bera da, baina bakarrik bi pila ditugu 3 izan beharrean. Eta kasu honetan berdin egin behar da. Erresistentzia totala berdin bat zati hiru gehi bat zati 6. Hau, egiten badugu berdin bi ohm izango da. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.